Momentu honetan etxera joan eta telebista piztuko da genu, seguru nago gaur egun pilpilean dagoen gai bat izango dugula ikusgai eta entzungai. Bai? Eta gaur hemen finalean debatitza egokitu zuen gaia ere, askotan egon da bertan pilpilean, izan ere, gai oso eztabaidagarria izan delako urte askotan. Baina zein ote da gaia? Gaia, Europan egoten diren atentatu jihadisten erantzuleak garen edo ez da. Esan daiteke, modu asko daudela gu eta atentatu horiek lotzeko, eta horren bestez, gaurkoan horietako batzuk ulertzen lagunduko dizuegu. Nik uste dut arrazista handienak izan ere eurek beraiek direla. Izan ere beraiek doaz beste herrialdeen kontra eta beraiek egiten dute izan ere besteen kontra errepresio gogorrena. Koranak gerrara inzitatzen dituela musulmanak eta hori ez da horrela. Bartzelonako atentatuen ostean ikusi zen nola milaka eta milaka musulman irten ziren salatzen horrek atentatuak. Esan dugu erlijioa ekstremoan dela txarra. Uste dugu edozein erlijio, edozein pentsara, edozein ideologia ekstremora eraman da horrelako gauzak gertatzen dira. Lehenik eta behin, faktore historikoetan oinarrituko gara, zuek esan duzue, beraiek Al-Andalusenean, 7. urte inguruan, erakustera sartu zirela, eta ondoren guk bota egin genituen, eta baliteke horren ordaina jasotzen ari garela gaur egun. Zertarako balio digute hasierek eman dizkiguten legeak, ez bada estatu justo bat eta korrupto bat, honek zer ikusi ditu. Esan nahi dut, estatu korrupto batek idatzitako legeak benetan justuak aldira. Informazio objektibo erabilitxe, bai? Eta hori argi eta garbi gatu da, zelako lanen dozuen orduan. Zer baino harina, bai, eta inungo irabazlik, eta irabazlik azkenin danoz ariela, egin duzuen lana gaitxik orduan, bertxalo bat!